Negu hartan, sukarren neurtzeko termometroak arras gora zeuden arren, Asuriaren presoak laborientzat alderantziz biziki apal zuertatzen ziren, bi egoeren arteko ageriko loturarik ez zela biztan dena. Urte txarraren iragarpena alabaina, haragi mota sukrato eta gurintzua egoizten zutenentzat. Irrati, telebista eta egunkarietan, egunetik egunera, leitmotiv kruderen antzera, Asuriki egileen negar zotinak mikro eta ostoetan behera lerratzen ziren. Larrazken ondarrean, Asuri saldu da 17-19 liberetan, Eguberri aldera 13 jaisteko. Eta zergatik apaltze hori, eskatzen zuten kazetariek, hitz egokiak ahatatuz, minaren eskarrakatzeko. Beti bezala, espainolen errua da. Orain arte, Asurikia arazaltzen genuen trumilka, kamioiak beteka, baina mutur zurita dira, irudiz eta bere kasi bidoltzen zitzi arainagoa nahiago dute. Ondorioz, Europako eskaintza merketik barauki hartzen dute, guretik baino. Eta bada esperantzarik ageriko Basko inguruan. Basko, izan abertzale, izan laborari, anitzetan biak esteria berdinean biltzen zirela. Itxaropena hasi guztien helmuga mitikoa. Ondotik Salvatore, baina jadanik, bosta sola. Eperik eperako, epeak alakoak ziren Asuri merkatuetan maiz denbora galtzen zutela uste zutenentzat.